Dermatosis nodular gaitzari aurre egiteko protokoloak laborarien haserrea piztu du. Ostiraletik A74 autobidea blokeatzen dute Beskoitze inguruan eta bertan jarraitzeko asmoa dute politika sanitario justu bat lortu arte. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioa Beskoitzetik agurtzen dugu. A74 autobidetik hementxe bertan blokeo gunea antolatu baitute laborariek politika sanitario justu baten alde eta hemen jarraituko dute hori lortu arte. Hain zuzen, mobilizazio hori eta asteburuan zehar gertatu den guztia ardatz izango dugu gaurko saioan. Ongi etorri iparraldearen orenera. Dermatosi nodularra dela eta beiguziak sartatuko dituzte Ipar Euskal Herrian. Frantziako gobernuak erabaki hori hartu du gaitza agertu ondoren duela zenbait egun bi baserritan, Ariège eta Pirineo garaiko departamenduetan. Prebentzio neurria da, gaitza ez baita oraino agertu hemen, Ipar Euskal Herrian alere, beiguziak xertatuko dituzte, hemen Lapurdi, Basenafarroa eta Siberuan, Biarnoan eta Landesetako eta Gers departamenduetan ere bai. Frantziako gobernuak bere gain hartuko ditu gastu guziak, behiak. Ezin dira garraiatu hiltegirat eramateko bakarrik, azokarik ez, urte berria, hasi aintzin bederen. Gogoratu, dermatosi nodularra ez dela batere arriskutsua gizakientzat. Gizakiarentzat arriskutsua ez bada ere, hazkuntza batean positibo bakar batekin kabala edo abelburu guztiak hiltzeko ezarri den protokoloak abeltzainen edo laborarien etorkizuna arriskuan jartzen du. Laborariak kexu dira eta beren ondo eza erakusteko Baiona eta Okzitaniako Tolosa batzen duen A74 autobidea blokatuta itxita dute ostiral gauaz geroztik Beskoitze parean. CR74 eta ELB sindikatuak deiturik aldarrikapen argi eta garbi batekin. On veut absolument que le protocole Genevard cesse et qu'on parte sur un autre protocole. Aujourd'hui, il est inadmissible d'abattre des animaux sains. Bi erdatzen inguruan ados gira, mamian ados gira. Lehena da, hiltze orokorrak gelditu behar direla. Segitzen bali baditugu kabala guziak hiltzen, sanoak diren kabala gehitzen dut, hori behar dela gelditu, hori lehen gauza. Eta bigarren gauza da, behar dugula gai izan laborariek, eta haute txikilan eta gizartearik ilan eta laborantzaz arduratzen diren instituzionek ilan, protokolo berri batzu proposatzia, holako krisi egoeretan, lege sanitarioak aldatzeko eta protokolo sanitarioak aldatzeko. Ez dugu gehiago onartzen ahalko, holakabalak hiltzia ehunka, milaka, deusengatik. Hala ere, bi sindikatu ez haratago, hainbat abeltzain edo ahaztlek bat egin duten mugimenduarekin sektorean egoera kezka izugarriarekin bizi baitute. Honen izbate sindikatua, bi batean, baina itxen baditugu berroi behi, semia badut, laborantza nahi duena ez delatu, 18 urte baditu, eta bere pasiona da behiekin hartzia, eta nik ere biziki maitituz, eta hoai gertatu dena anarriaz, gu itxen gertatzen marima da, futu gira. Deia ez da erretx egun egonea laborantzatik bizitzia, gu laborantzatik bizi gira, eta gure tropa behi bat eritzen marima da, tropa guzia kendu behar balima dugu. Biak nahi bozu amprontak deia ez ditugu gehiago patzen alko, baina ere egun batez berriz tropa behar balima da muntatu, nok salduko tauz behoi behi onak, kartatuak, etxeko kalitateekin. Ene usteko neok, egunean behi onatuenak berak etxeko atxitzen du. Hori du, beldurra izi, argia, ez du normal harrapatzen, hori pasada inola, eri kasuka hiltzia behi bat bai, ez denak, ez tropa guziak. Zen dutena, behar dira segilatek gabe, bizitzek manera izuzu, sosik izuzu, sartzeik ez da, ez nola behar den, Hainbat herritarrek ere bat egin dute laborariekin A74 autobidean, izan goiz edo gauean laborariei sustengua emaiteko. Bitxatxe maiten dut pasatzen denan, naiz eta ez dut menperatzen, ez dut ezautzen nora egin behar den, ez ditut ezautzen aterabideak, baina nahi nuke erakutsi nire sustengoa
erritar gisa laborariei. Sidudana ahiesan tripa itzulikatu daut eta behar nuen atera eta autopistan beraz diniz eta elgarrekin pixkat terapia bat egiten dugu. Behar dugu denak ene ustez sustengua eman, zenta ez ditugu bakarrik usten ahal. Gure auzoak dira eta ene ustez laborantzatik landa ere mezu bat da, zenta artisau guziak zakuan dira, denak galtzen dugu gure lana. Larun bat iluntzean Pirineo Atlantikoetako prefektak koordinazio ruraleko kideak hartu zituen pauen, baina mementoan situazionea bete leko berian da, hauzaguti antzatu da mementoan. Bakarrik sartuaren gainean, gobernamenduak hartuko mendu bere gein, kabaren sartatzeko. Mementoan jauzik ez da, ez datuik, eta jauzik ateatzen deno, positiboki, gu beti seituko du gure mugimendua. Mugimenduaren aurka poliziarik ez bidaltzeko konpromisoa hartu bazuen ere. Igandean aldiz, kostaldeko laborariek 50 bat traktorerekin beren aldarrikapena Donibane Loitzunera eraman dute. Oraingo honetan sindikaturik gabe edo etiketarik gabe egin den ekintzan. Eta lehen geldialdia, herriko polizia komisalegian egin dute. Simbolo azkar bat egin nuen eman, hori ere, estatu diren esmasi horiek, ez dire honestenal, ez dire irestenal, laborariak ez dire kriminalak, ez dugu neorreil, baina hori hiltzen gintuzte gure animaliak, eta hori ez dugu honestenal. Eta gertakari bat balitz hemen, gertatzen balitz, argiezia tokian bezala, gertatu den bezala, pentsatzen dut, eskoalegi osoa montatuko dela, eta hori bortiz eta gogor egiteko. Irrisko handia du, horrek irrisko handia du, agian ez dugu zagutuko, ez guretako eta ez polizien dakore, baina gertakari izatea aldena da. Eta nekazaritza ministroak egoera kontrolpean dagoela esanez lasaitasun mezu bat igorri nahi izan badu ere. Arrieza aintzin, bieguna arriezako kasu ateratu aintzin, ere jandu kontrolpean zela. Eta ikusi dugu zer pasaden, orduan beretako hori da kontrola, hori izaiten alda, gurentzat hori ez da kontrol bat. Igande arratsalde astapenean herriko erdigunea blokatu dute, besteak beste Ziburu eta Donibane Loitzuneko zubian geldialdi bat eginez, eta baita geltoki aintzinean ere. Hirugarren gauaren ostean oraindik 64aren blokeoari eusten diote, baita beren aldarrikapenei ere, gaur arratsalde astapenean CR-ko eta ELB-ko kideak pauen elkartuko dira prefetarekin. Nous, ce qu'on attend, c'est simple. Aujourd'hui, notre ministre, on ne veut plus l'avoir. Nahi dutena sinplea dela dio, protokoloa bertan bera uztea, Ariesen poliziaren eskutik egin zuten desmasia norbaitik ordaindu dezala, eta beraz, Genevar ministroaren dimisio eskatzen dute, eta honekin protokolaren suspentsioa. Donc, Madame Genevar, au revoir, carton, protocole dedans, au revoir, et on parle avec quelqu'un d'autre. Nahi du gure ministroak udezan bere lekia, partidain bere protokolarekin eta hala. Agian ba, zerbait aldatuko da. Gero ez bada iten guri izaren da, eta mugitziak gehiago eta jendiak gehiago mobilizatzea, eta fantzia guzian blokia itea dena bat elgarrekin. Guk ez dugu barkatuko, hori seur da, hori ez dugu gutziko pasatzeat, ez dugu usten. Genevar ministroak protokolaren gainean negoziatzeko prest dagoela esan du gaur bertan, Okzitaniako Tolosan dago gaur txertaketari hasiera emateko, naiz eta txertaketa hori Ipar Euskal Herrira ez den aste honetan iritsiko, eta txertaketatik haratago hilketa masiboak geratu ezean protestei eutsiko diete. Prestira beste 3 gau egun pasatzeko? Bai. Egu berri arte beraz hemen? Berdin. Eta ikusi beharko da beraz, datozen orduetan, negoziazioek eta laborarien protestek zen noranzko hartzen duten. Olentzero, olentzero, gaur beran dutu ezkero. Olentzero, olentzero, ikusi nahi zaitut gero.
Geroz eta gutxiago falta da Olentzero Euskal Herriko etxeetara heltzeko. Baina heldu baino lehen Biarritzeko herriko etxeak, Euskararen erakunde publikoak eta Olentzeroren lagunak elkarteak pertsonaiari buruzko erakusketa bat antolatu dute Biarritzeko mediatekan. Ikusentzuleok erakusketaren irudiekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Bian bera ikusi dute! Ana! Gonagorri bat! Olentzero gonagorri, bai dotore! Mari Domingi da! Gaur denok elkartu gara muxu da besarkada. Goiz-goizetik etorri gara den denok bada ezpada. Astoa ikusi dutela